63 Urteen artean jaio ginen biok, Heroinaren sarreraren kolpe zuzena jaso genuenak adituen ustez. 79. urtean Agindu zuten krisali ekonomikoak, Disko punk musika entzuten gu biok ere harrapatu gintuen. Era berea, arrisku taldea Aizu, oinazera kondenatua lagun, luze hitz egin bizitzaz. Aizu, sakontzea estimatzen dut lagun, emaiguzu osasuna. Gau atzen inoiz hain luzea izan, Ez egun sentia urrun egon gizagitura jotzen gaituenean. Negar egiteari utzi behar diogu Ez aukeratu autobazterketa, Ez bilatu elbarritasuna gure gaitasuna gutxeztea baita. Bizkarrez zura aukerturik izan arren Baitasuna soberan baduzu Aizu, begietara so egin lagun, erlantzatu zorainik. Aizu, gelditu hemen gurekin lagun, gure semeak entzun nahi dizu. Aizu, oinazera kondenatua lagun, erlantzatu zorainik. Aizu, luze hitz egin bizitzaz lagun, gure semeak entzun nahi dizu.